Pilotazale agurterdi Iurretako Olaburu pilotalekutik, egun handia gaur Iurretan, bake txapelketako finalak kadete eta juvenil mailan. Berehala hasiko da kadete mailako finala, 27. ekitaldia du eta beste urte betez itxura polita hartu du finaleko frontoiak aurten Iurretan jokatuko dute, esan bezala. Carmelo Ariznabarreta, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Zu ere hemen jokatutakoa zara, 27 urte badira gauzak dauden bezala poztekoa da oraindik ere bake txapelketak indarrean jarraitzea. Bai, halaxe da, ez? Ja, urte piloa, gu gazte-gaztetatik hasi ginen ja torneo hontan, da pentsa zenbat urte ja daramaten ja laguntzen pelotari enpresa honek, bai, Bizkaiko Federakuntzako laguntzarekin, elkarrekin antolatu dugu txapelketa, da zenbat jente pasatu dugun txapelketa honetatik, ez? Ederki ba, esan bezala prest dira dagoeneko kadete mailako bi finalistak, eta nola kadeteetan hala juveniletan Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko lehia izango dugu. Kadeteetan finala jokatuko duten bi pilotariak, batetik gorriz Jokin Altuna gipuzkoarra Amezketakoa, eta bestetik Arrankudiagako Ander Arandia urdinez jokatuko du. Bigarren urteko, bigarren, bai, kadeteak dira, baina bigarren urtekoak, 16 urte dituzte, martxoan betetakoak hain zuzen ere. Eta Carmelo, ze itxura hartzen diozu final honi? Bata aurrelaria, Jokin Altuna, jokalari trebea, pilotari trebe eta azkarra, bizia, bestea atzelaria, Ander Arandia. Bai, halaxe da, ez? Mano-mano partidu hauetan, bakoitza ba hori bere postura eramateko jokoa egingo dabe, bat aurrera beste atzera. Ikusten da Altuna pelotariagoa dala, ez? Joko eta uste dut teknika aldetik eta uste dut, aukera gehiago daukala jokaldi asko gehiago egiteko, eta Arandia berriz, atzelaria, jotzailea, batez be eskuma horrekin, pelotari jotzailea, eta ikusko da ber, bakoitzak, nora eramaten duen partidua, ez? Behar bada ezustean iritsi da finaleraino Ander Arandia, bat ere edo oso gutxi ibilita etorri delako final honetara, eskuko minez ibili zen, trinketean asko, gero hor, Dublinen ere izana da, beste pilota modalitate, one wall izeneko modalitate horretan ere, beraz gutxi ibilita, etorri eta etorri bakarrik ez, finalerako sailkatu da. Bai, halaxe da, ez? Baina, uste dut, esaten da, nok esaten dabe, pelotari eskuma gogorra dekola, eta kadete mailan behintzat Bizkaia mailan, berak markatzen du, nivela, eta juveniletan beharritzen dala partidu askotan joatzen, da halan dabe uste dut nahiko ondo ibiltzen dala, ez. Hasi da partida, aurreneko sakea urdin, eta ikusi duzue nola erantzun dion aurreneko sake horri Altuna gipuzkoarrak, airez, ezker airez hain zuzen ere, eta aurreneko tantoa jokoan. Bai, ez, Altuna ikusten da oso pelotaria dala, ez? Rekurso askoko pelotaria da, orduen, adin hauetan, teknikoki, ez bai zute frontoitik ataten teknikoki, rekurso gehiago daukana, aukera gehiago dauka, bai atxian bai jokaldiak aurren egiteko, eta uste dut Altuna, arerio oso gogorra izango dala Anderrentzako, ez? Erdi erdiko pilota du Arandiak, eskuinez nagusitu beharko du, horretxi atera beharko dio etekina Arandiak, ezker zehar bikaina Altuna, begira noraino bidali duen zazpitik eraman, botez ari dira orain arte, Altunak txokoan ederki utzi du eta aurreneko tantoa bikain amaitu du Jokin Altunak, Arandiak agindu nahi zuen, baina botera ere eroso aritu da Jokin Altuna eta ahal izan duen bezain laster jokaldia eta bikain amaitu du. Bai, halaxe da, ez? Ikusi da nola eskerkada horrekin dominatu du tantoa eta aukera aukin dauenean, ikusten jako zer erreztasuna dekon, tantoa amaitzeko, ez? Ariande berriz, ez badu dominatzen ere, ikusten da botera asko ari dala eta oraingo tanto hontan ere, oso ia zazpigarren, zortzigarren kuadro etorri da pelotarren bile eta ez bada airean sartzean, asko ibili biko da eta honatzera etorri eskero, uste dut leku asko uzten dagoela hor aurrien, Altunak errez tanto amaitzeko. Gustuko pilota aukeratu du Jokin Altuna amezketarrak, Xalton Zabala botilero eta Anderren botileroa Luis Mari Larizgoitia da. Xalton Zabala, Pello Zabala, besteak beste eguraldi gizonaren anaia. Bai, halaxe da, da urte mordoa, frontoietan Xalton da Amezketako pelota eskola horretan urte mordoak. Da, euren usketatik be, pilota piloa, pelotari piloa pasatu da, da Altuna ere, bere konfiantzazko pelotari bat. Eta 2-0, ez dugu esan, baina partida kadete mailakoa denez, 18 tantora da, ez 22ra, 18ra baizik, eta bigarren tantoa sakez egin du, sakez gaiztoa zen zitala, eta Arandiak ez du eramaterik izan. 2-0. Badoa Altuna. Sake luze hau ere, ezkerrez kolpea ondo tira dio, barruan da ozta-ozta, moztu Altunak, eraman, agintzen ari da airearen bila, luze ezkerrez, barrura, eta tanto! Ederki ari da. Ba, ederki. Ikusten da, postura ia gehiena manejatzen duela ja, eta orduen, bueno, hor ikusten da konfiantza asko emoten diola joku horrek. Da gainera, bueno, Arandiari be gustatzen zait, ez dakit oinak ondo lurrien, ez dakit erdi laban dabil, tanto guztietan oin ere, hor jun jako apur bet hankak, da ez dakit zelan, hor urtetarakoan be, kostaiako eta lehen be sakerrestuan ere ikusi zete oinak ez duela ondo jartzen lurrean, ez dakit, laban egiten dabilela edo zer gertatzen zaio. Atera du Jokinek. Ezkerrez, dotore erantzun dio. Bostetik Altuna atzera. Sartu egin zaio, baina hala ere eskuinez jarri da Arandia, Altuna. Eskuinkada dotorea. 7 terditik eraman, airearen bila aukerakoa du Altuna, gantxoa eta tanto. 4-0, hasiera zoragarria, nahi duen guztia egiten ari da aurreneko tanto hauetan. Eta mugimenduetan, bai, moteltxeago Arandia, metro eta 80 zentimetroko mutila da, baina 78 kilo baino ez egiteko dago, oraindik. Bai, ondiño Kadetea dira, 16 urte. Hori da. Baina ikusten jako, ez pisua gaiti, baina mugitzerako garaian, ba, ikusten da nor, askoz be aurrelaria ikusten jako movimentuak askoz be egokiagoak egiten frontoian, da Arandia, ba, bueno, gaztea izanik eta atxelaria ba, ikusten jako ondino kantzat ibilterakoan da, ba, kostatzen jakola, ez? Da gainera, bueno, bera partiduan, sartzeako behar duena da dominatu eta orain arte, ba, Altunak oso ondo dominatzen ari da tantua, da gainera bukatzerakoan, ba, ederki, ez? Atera du Altunak, ezkerrez erantzun. Arandia. Eskuinkada ona orain, erdi erditik, zazpitik atzera. Ez da txarragoa hori. Ez, ederra izan da bai. Txokoan, Oso ondo. dotore, utzi du, era guztietako tantuak egiten ari da. Ikusten da postura gehienak ja dominatzen duela eta, bueno, ikusten da oso pelotaria dala eta orain ba, tantu honetan Arandiak aukera hau izan du hasteko dominatzen da edozein lekutetik dejada bota du eta gainera bota eta gainera oso ondo, ez? Tanto ederra. Ezker airez bat, sakez egin du beste bat, gantxo bat ere bai, orain txokoan dejada eginda ezkerrez, eta 5-0. Orain ez du behar adina gurutzatzen, hori ere erantzun, sake errematean, tanto, 6-0. Erakustaldia ematen ari da Jokin Altuna, ezinean erabat, Arandia. Aurreneko sakea berak izan du eta hor nonbait, eta aurreneko tanto orekatua xamarra izan da, sakeaz baliatuta eta agindu du uneren batean, baina aukera izan bezain laster, ezkerkada batekin agintzen hasi da eta azkar amaitu du tantoa Arandiak eta orain ere halatsu ari da. Ba, bai, oso ondo, ez, tanto guztia menperatu ditu eta orain ere sake ona Arandiak ondo errestatu du, baina ikusten da konfiantza handia dagoela errematean da oso errez, bukatu du tantoa. Jokin sakea, luze luze, barruan, ezkerrez eraman, sake errematean orain ere, eta zazpigarrena ere, modu berean. Bai, Gantxoa. ikusten da holako jokalariekin, bai, ja, sakea botera ia ia ezinezkoa da eramatea, ez? Horregatik oin ikusten da askotan ere mano-manon, ba, nola kontrarixue, ba, sake altzetarakoan seigarren kuadroan jartzen da sotamanoz, ze bestela ezinezkoa da bederatzigarren kuadrotik errestua egin, da kendu sakea, ez? Da holako erremataltzailearekin, ba, ezinezkoa da bederatzigarren kuadrotik, kuadro bira altxea, ez? Da Altunak, ba, sakeak oso ondo ari da egiten, da errematean, ba, ezin hobeto. Eskutik joan zaio pilota, baina ez du astirik hartu ere egin. Atera du Jokinek, ezkerrez eraman, erantzun ona hau, botez jarri da Altuna, eskuinkada ona, Boleaka da, barruan, iritsi egin da Altuna, ia bera jo du pilotak, atzera ezkerrez, eutsi ez, jokaldi egiten saiatu da, behartuta, deja da, eta kanpora azkenean Altunak, eta hor erabat haserre eta txistua gorretxegatik, pilota nora jaurti duen itxusi, Jokin. Bai, batez be haserretu da, ba, bueno, uste nahiko errez heldu dala dejadara, ez? Bera be, uste konfiantza larri junda da, horre ikuste da holako rekursoa, ja, no, baina bueno, horre ere ikusten da, dejada nahiko errez heltzen dala, eta normalean, ba, bueno, berak holako pelotak ez zuen galduko, eta amorru hor hartu du, gainera jakin de mano-manon sakea dekona zer nolako bentaja daukan, da oine, bueno, ba, sufritzea tokatuko jako hurrengo tantuan. Bi botilleroen esanetara, Carmelo, aipa ditzagun, apur bat txapelketa hau nola antolatu ohi duten, lehenik bizkaitarrentzat aurrekanporaketa batzuk izaten dira, eta hor 16 onenek egiten dute aurrera, eta denera bake txapelketan 24 pilotari izaten dira, Bizkaiko 16, eta gero Nafarroa, Gipuzkoa, Araba eta Errioxatik bina pilotari, denera 24, nola kadetetan, hala jubeniletan. Bai, gure sasoian hasi zanean bakarrik bizkaitarrak ziren urte askotan, da gero hasi ziren be ja, ba, bueno, beste Euskal Herriko leku askotako eta erriojanuak eta etorten. Da bai, ba, bueno, aukera, ba, bueno, hori mantentzearren, ba, beti aukera gehiago bizkaitarrek ematearren, ba, bizkaitar gehiago sartzen diez, baina, bueno, gero azkenien ikusten diez, ba, onenak sartzen diezela, eta hemen, ba, bueno, azkenien, ba, gipuzkoar bi sartu direz final bietan, da gainera, bueno, ikusten da maila handikoak, ez? Irailaren 19an hasi zen lehiaketa, beraz hiru bat hilabeteko txapelketa izaten da, eta lau pilotalekutan jokatu ohi da, behar bada gero hitz egingo dugu, aldaketa batzuk etor litezke, hori erabaki beharko dute, baina aurtengo pilotalekuak Mañaria, Abadiño, Atxondo eta nola ez, finala ere Iurretan. Lau pilotaleku horietan. Bai, lehengo urteetan Iurreta zan sartzean, baina ja aspalditik hona Iurreta be sartzean ari da, eta gainera final asko hartu ditu. Da bai, bueno, asmo igual Bizkaia aldetik izan, ba, bueno, igual, Bizkaiko beste bailara batzutara zabaltzea, eta, bueno, hori uste dute igual datorren urterako, ba, pentsatuta dagoela, ez? Bueno, esker gantxo ederra, eh? 9. tantoa jokoan, Arandiak bildu. Arandia eskuinez. Hor nagusitu beharra dauka, berehala airearen bila, ezker aire hori ere Bai, zoragarria du, eh? Bai, postura guztiek dominatzen dutela, ez? Osea, ja, ikusten jako beitu, ze Ah, ze dejada egin duen, Ikusgarria. Gainera, ausartu da nola, ausartu bakarrik ez nola amaitu. Ikusten da, dominatuta dagoenean ere, ba, Arandiak, badaki, ezin dala lokartu, ze beitu nondi bota duen dejada, goiko posturatik gainera, oin ikusiko dugu. Ez azpitik, ja goiko partetik, goitik, albotik, eta bueno, nola itxi duen hilda txapa gainean, ez? Osea, ikusgarria. Aurreko tantoan, txistu egin diote, pilota itxusi bota duelako, eta orain, halako marmar modukoa izan da, zoragarria, ederra izan delako tantoa, Amaiera ikaragarria eman dio, eta 8-1, eta berriz ere sake hartu du. Hori da, orain ere, ba, bueno, beste takada luze bat egiteko aukera, ez? Sakearekin asmatu beharra dauka, hau ez du bat ere gurutzatu, eskuinez erantzun dio. Lautik atzera Altuna, garro arro. Eutsi, Arandiak, berehala bila, ezker zeharra orain ere lehen horrelaxe sartu dio, eta oraingo honetan iritsi bada ere ez du eramaterik izan Arandiak, 9-1. Ba, bai, gainera ikusten da, ba, Arandi igual jotzailea da eskumaz, baina Altuna ere laugarren kuadrotik, ez deko bate arazorik eskumakin indartsu joteko. Oin gainera esker sotamano, bueno, indartsu izan da, eta Arandiak gero oin ere ikusitzat, ba, hankak ezin jarri, ez? Bai, hor hasi danean ontxe ikusko da, nola hanka hor mugitzerakoan kostaiako, eta hor ere ez du jartzen ondo oinak, eta ez dakit igual zapatillak edo ze arazo dekon, baina normalean gauza horiek gertatzen diren, ba, dantzan zabizenean, da momentuz Arandia, ba, partidu hontan, ba, dantzan ari da denbora guztia. Atera du Altunak luze, baina gurutzatu gabe, eskuinez erantzun dio. Altunak atzera. Sotamano Arandiak, ez da txarra. Atzera eraman du Altuna. Baina ezkerrez ere ederki moldatzen da. Goiko posturan, ezker zeharra ere bai, orain ere airez, eskuinez atzera. Hortxe hasi behar du agintzen, pilota zaila, oso zaila atera du. Aukerakoa du Arandiak. Zabalera, barruan alda, ez! Azkenien ba hori, ez? Azkenien ikusten da, ba, jo ditu Arandiak hiru lau pelotaka dauna, baina, bueno, kriston rekursoa ditu Altunak, eta azkenien ba, Arianda ba zozer asmatzen hasi da luze jotzen eskumara, eta azkenien ba jun jako kanpora, ez? Ba, ikusten da, ba, gauzak oso ondo egin behar dila tanto bukatzeko, eta hor Arandia, ba, bueno, beste golpe bat ahalegindu da egiten da, ba, zoritxarrez berentzako, ba, kanpora jun jako. Arandiak aurreneko kanporaketan Sánchez errioxarra kanporatu zuen, 18-8 irabazi zion, Altuna bera baino kanporaketa bat gehiago jokatuta da. Eta gero aipatuko ditugu beste jokatu dituzten beste partidak. Atera du Altunak eta sakez bigarrena egin du. 11-1. Ba, sakea, bueno, eramateko izin da, baina gertatzen danan aurrelari batek gero sakea airean juten danean, ba, errestu egiterakoan, ba, ez hoi esan hain lasai errestatzera, ze badakizu <laughs> erresta inezkero bakarrik ez dala balio, eta kentzera jutera zan, da azkenien hutsa, ez? Aurreneko lana sake eramatea izaten da, baina horrelako aurkaria izan da, hori ez da nahikoa, bi gauza batera pentsatu behar dira, eraman eta kentzen saiatu, eta Hori da, hortik dator akatsa askotan. 10 tantoren aldea. Hemen da Jokin. Luze hau ere, gurutzatu gabe eskuinez. Horri ondo erantzun dio, baina hala ere airearen bila eta orain. Bai, errekurtso ikaragarria. Goin ere, gantzoz jarri da, pelotia arpegira etorri jako, eta azkenien erdi boleatxu dut, ba, bueno, aunque sea badaki buena egin behar zuela, baina lan dabe buena egin du, ez? Da zabaldu, ez? Osea, que ikusten da jokaldi hori ondo menperatzen duela, eta hor ba, ikusten da, ez? Arpegira etorri jako azken momentuan, da bolea, bueno, oso kuriosoa, baina rekurso ederra, ez? Improvisatzeko gaitasuna eta gero ba, postura guztiak, Ba, denetik, oso ikusten ari gara. Ikusten da oso pelotaria dela, ez? 12-1 atera du Jokin Altunak. Hau gurutzatua, ezkerrez, arro, eta gora goiko koltxoira bota du 13-1, sakez hirugarrena du, ez dugu aipatu, baina Imanol eta Garikoitz Altuna erremontisten iloba da. Ah, bueno, Jokin bai. Altuna. Ikusten da, odolan Nolako enborra, halako ezpala, eh? Hori da. Gainera ikusten da oso pelotaria dala, bai aurrelari, bai mano-mano, eta Arandiak, bueno, berriz ba, ikusten da atzelari dabienean, oso ondo ibiltzen dala, baina bakarkorako, ba, bueno, uste dut rekurso gehiago ondino lortu behar dituela, ondino gaztie da, baina Altunak, ba, gehien bat, ba, joan bidala ja gizontzen, ze teknikoki ikusten da, ba, oso ondo dabila. Ari zaio Luis Mari Larizgoitia Anderri aurrera egiteko, ez dakit, ez dute dion esan keinu bai, baina atzean geratu da azkenean, atera du Altunak, ezkerrez eraman, Altuna, ezker zeharra, iritsi egin da, pilota atzean jarri nahirik, bolea orain, barrura, Bolea eta behartu. gainera, bai, buf, dominatzera pasatu du. Eskuinez, ea zer egiten duen, atzera, gurutzatu nahirik, eraman, ez zen erreza, beste aukera bat, bi terditik atzera, atzerago hau, hori ere eraman, nahiko egiten ari da Arandia. Hirugarren aukera, txoko bandeja da eta tanto. Bai, oso ondo, ez? Gainera azken momentura arte eskutatu duen ere dejada, jotzeko posturan joan da, eta azken momentuan, ba, ikusten da, ba, menperatzen duela oso ondo, ez, jokaldi guztia. 16 urte dira, Carmelo, eta oraindik ezin ezer aurreratu, baina hemen gaia badago, eh? Bai, hori da, ez, gero, ba, bueno, gauza asko, ondino urtiek, faltaiakoz, ba, bere ametsa igual, pelota izateko heltzeko, baina ikusten da teknikoki eta, ba, jokaldia menperatzen duela, ja, gizon plaza ba ikusten da dala, eta, bueno, orain, ba, ber, gorputza doien, gogortzen, da zaletasuna badeko, ba, egingo duela, ez? Baina aukera behintzat ikusten dira aukera duela, ez? Eta beste bat, nahi duen guztia egiten ari zaio, sake errematea. Hori da, bolea, gantxoak, sakea, dejada ikusten da menperatzen duela jokaldi guztik, eta bueno. Defentsa ona, ezkerrez ere ederki moldatzen delako. Ba, ikusten da gaur errez dabiela, baina bueno, askotan errez ibilita ez da ikusten, menperatzen duzule postura guztiek, eta gaur behintzat ikusten da gaur errez dabiela eta gustora, baina danetat egin du ja, ez? 15-1, markagailu hori ez zegoen ondo, 15-1, atera du Altunak, 3 tantora du garaipena. Eskuinez, barruan, ozta-ozta libratuta orain txokoan utzi du airez eta zabalera zijoan ederki engainatu du. 16-1, lehen esaten hasi naiz, Arandiak bigarren kanporaketan Zubikarai. utzi zuen kanpoan, Zubikarai Markinarrari 18-14 irabazi zion eta aurtengo bake txapelketan Altunak lehendabiziko partida azaroaren 21ean jokatu zuen, duela gutxi beraz, Espinal Nafarrari 18-10 irabazi zion eta gaur hilak 30 ditu, duela 3 egun. Bai, martitzenean joatu zan semifinalak. Etxebarriari irabazi zion Arandiak, 18-15 eta Altunak Dario Errioxarrari 18-6. Bai, hori da. Da, bueno, jenteak esaten zuen Dario zala favoritoa, ba, honeko joku maila handia eman duela txapelketan, baina, bueno, ikusten da zergatik geratu zan seian, ez? Bai. Ezkerrez, txokoan utzi, iritsi egingo da, behartuta, beste horren beste egin du Arandiak ezkerrez atzera orain, eta 17garrena ere egin du, tanto batera du txapela garaipena Jokin Altunak. Izerdi handirik bota gabe, gaur hotz daude bazterrak Bai. 5-6 gradurekin etorri gara, Carmelo, eskerrak pilotalekua berotu duten. Bai, nahiko gainera batua dala eta, bueno. Bai, berogailu handi batzuk jarri dituzte eta orain itzalita daude, baina hotz handia kanpoan eta eskuz hartak azken sakea baitu Jokin Altunak, kolorerik ez orain arte final honetan, kadete mailako finalean. Orain ere keinu aurrera joango zelakoa, baina azkenean botez jarri da, irrist egin du orain ere, eta hortxe amaituko du, begira nola utzi duen, Bai, oso ondo. ezkerra efektuarekin zabalean deja da, erakustaldi aparta. Bai, hori da, ikusten da gaur, errez doiela partidua, da orduen, ba, bueno, aukera gehiago dau, danetat egiteko, ez? Baina horrek gauzak egiteko jakinin bidez egiten da, ikusten da berak, menperatzen duela oso ondo, ez? Azken tantoa, begira nola, zeinen ondo amaitu duen. Oraingoan jauziako pelota beratxo hau da azpitik ere, ba, ikusten da, ba, nola efektuarekin nola geratu duen hor pelotia zabalean, da, bai. Gaur gustura ibili da, oso errez jokaldia egiterakoan, baina baino horrek gauzak egiteko, ba, jakinin bidez da, ba, berak, erakutsi du, ba, kriston joku dagoela. Jada berotzen ditugu juvenil mailako bi finalistak, Eki Ziarrusta eta Xabier Erostarbe, eta kadeteetan hogeiren bat minutu iraun du finalak, bertaratu diren zaleentzat zoritxarrez esango dugu, erakustaldia pilotari bakarrak eman du eta denetik ikusi diote pilotari horri, baina lehia nahi izaten dugu pilotazaleok eta gaur ez dugu halakorik izan. Iaz Gomezek irabazi zuen kadete mailan, orain 2 urte Elezkanok, iaz gero Elezkano juveniletan irabazi zuen eta aurten lekukoa Gomezi kadeteetan, ondo merezita gainera txapelketa bikaina egin baitu, nahiko erraz irabazi ditu jokatutako bi partidak, gaur hirugarrena Jokin Altuna txapeldun. Beraz, kadete mailan berehala izango dugu juvenil mailako finala hemen Iurretan Olaburu pilotalekuan.